Zer da hutsune puta, zenbat irrifarre ahaztuak. Dei bat da isilune bat, dei bat da asperen bat, zu, beti zu. Hitz bat da berri txar bat, hitz bat da atxeden bat, zu, beti zu. Malko putzu baten, antoratu biharrian, zure irrifarre bat. Ikustia, guztia hau dana, bukatzen danian, beti egongo zara. Nere memorian, nere memorian, nere memorian. Dei bat da isilune bat, dei bat da asperen bat, zo, beti zo. Hitz bat da berri txar bat, hitz bat da atxeden bat, zo, beti zo. Malko putzu baten, ondoratu biharrian, zure irrifarre bat. Ikustia, guztia hau dana, bukatzen danian, beti egongo zara. Nere memorian, nere memorian, nere memorian. Zer da hutsune puta, zenbat irrifarre ahaztuak. Zer da hutsune puta, zenbat irrifarre ahaztuak. Yep, atzaldeon. Arratsaldeon. A ber, egon nahi momentu bat, eske ja hainbeste denbora hau egin gabe, ja ahaztuta gauza nola itezian, Justu Erraza. zuek direktu nahi izaten ere kamaria ikusten, baino beha genatxik ikusten zoomen, así que a ber, ja ekartzea un bueltan. Listo, vale. Bai, ontxe bai. Bueno, ba, ja hori, esan dieten bezala pixkat, zea galdutu ezaguat, kailue, baina orduan irilako jatitzekin. Pixkat eure burga orkestu izak, eta esplikaigu pixkat musikikin ze erlazio eukideken eta daukeken. Bueno, ba, ni Biken Larrañaga naiz, Bergarako, eta bueno, txikitatik musika munduan sartuta nago. Bergarako musika eskolan ikasi neban ba, musika basikoa, ba, oboeko ikasketak, eta gero ba, 15 urtekin edo hasi nintzen gitarra joten ere kontu, eta hortik hasi izan ba, nire gitarrarekiko afizinioa. Eta ordutik ba, onaino. Bai. Poliki ba, talde desberdinekin hasitxa, ba, ontsen lemakekin heldu arte. Eta oboeakin hasi hitzean, Gauza Bai, kuriosoa hori, ezta? Bai. Nak eber gitarrakin eta estiloakin. Eta jarraitzen dut, oboia joten.
Orduan, imaginatzea da izela, ez izela igual gitarrista oso klasikoa zentzu baten, a ber, ondo azaltzen hauken, askotan gitarristak ni behintzat nago oso, tablatura batzuk irakurrita aurrea, ez, baina Mm, pentagramak irakurtzen da, minimo bat bazekiat, baina naugun mm. manta, ez, Ja, alde hortatik imaginatzeiat bai, beste kallo bat ikasketa dukula. dauzkat orduan, bai, Claro. zentzu horretan bai, beste ikuspuntua daukat bai. Eta solfeoai buruz iritzi, Ondo, ona, ondo, neke beti, osea, gomendagarria ikusten dut, azkenean da irakurtzea moduan. claro, Azkenean musika ulertzeko beste modu bat, bueno, musika ulertzeko modu apropiagoena nire ustez. mhm. Bai, a ber, ni natxo ez da solfeoan kontra, baina bai hemen askotan itzein izan degula, igual pedagogia aldetik mitiko musika eskolako ikasketa modu zorrotz hori edo, Bai, igual pixkat, ja antikoa, bai. bai, igual pixkat Baina, aldaueko bueno, litzatekena aldatzen ez. dabil, Bai? aldatzen dabil pixkat. Ontsen gaur egune daukate lagun batzuk eta musika eskoletan irakasleak eta dianak, hori Mhm, pedagogia musikala eta ikasi daben jendiak, eta, bueno, azkenean gaur eguneko eratara adaptau beharra dago, eta, bueno, pixkat mhm, aurreko solfeoko metodologia hori aldatu inda. Eta, bai, aldatu beharra zokan, porque egisa da, igual gure garaixan ikastezan solfeo bazala, de los años 50 igual. mhm, Eta, bai, oso estriktua zan, eta, zan, o ondo itxe zinen, o gaizki itxe zinen. Eta, claro. ez guan erdiko biderik. Mhm. Bai, nik uste, nik neu ez personalki iztea solfeoik emani musika eskolan taola, eskolan emandakoaz gain. Baina bai, hemen gonbidatu asko komentau izan ditekela hori, musika eskolako pedagogia hauala nahiko Bai, deficientea. Bueno, bai, egisa da. ja pixkat india haula hori, zea hori, intro txiki hau bezala. Gustatu izayak, pixkat neu kantu entzuti eta hola, baina Mm. zeuei galdetzia, kasu honetan hiri galdetzia nola etiketauko guan. Etiketana gauza nahiko zea, abstraktu baina ze estilo jotze zuela esango geik lemaken. Lemaken, bueno, nahiko guti definitzen, beti izaten dago popero batzua zela. Baina, bueno, azken aintzat pixkat pop rocka edo, ez? Ez dakit, Mm, batzutan soinu gogorra bat joten ditugu, baina pop rockian, nik uste mm, nunbaitzetan gelditzu behar baga, nik uste pop rocka dela gure estilua edo. mm. Bai, bai. Nik neuk hau gero pixkat amaieran ikusi gara gusto pertsonaletan eta haber ire influentziak hor dauden, oin esan alde getzi gara zoik baino. Hmm. Nik bi influentzia notatu dizkiat nik. Da, igual bat izan daiteke nahiko Euskal Herri guztia daukana, ez? Ja, Uste, bai, ez da hola gitar jolegi Euskal Herrian berritxarrak influentzia ez du, bai, bai, lan bai, hori nik uste eske exageraua danakin. ja, egisa da. Eta gero, ikusi zoat, zea toke bat, nola ditu hauek, Iruñako hauek, Thatchers. Thatchersen Thatchers? tokecillo bat, bai. Hola, Bai, bueno, ez dakit. Entzuten dut eta gustatzen jate, baina, bai, izan leike, bai, hola, ez dakit. hola, bai, hori pop zikin hori bezala Ja, eta igual maierako bai, melodia egisa hietan. honek, bai, nahiko, Thatchers ere nahiko melodiko, kantu melodikoak eta, Mm, abesten nahiko melodia politxak itxe ditu edo. mm, Eta egisa ba, igual gitarretan ez daukagula antza handirik, ze egisa guk igual gitar zikinabak erabiltzen ditugula. mhm, Baina, bueno, ez dira oso zikinak izaten bez, Eta hori Thatchersek asko ja. erabiltzen dau gitar garbixa, baina, bueno, guztoko daukate Thatchers, así que Eta hau ez dakela ez dara, nik ez izan daite. nik ez dira ez dara egia absoluturik, dek nahi Ja, ja. entzutean toke hori bezala ikusi zoat, baina, sin más. Ba, izan leike, izan leike. Mm. Ba, ja, direktamente sartuko batzuk, lehen pixketa aipatu diat, hiru atal dauzkeula, eta bueno, gaur, bueno, pixkat probatzen jungo batzuk, segiaek batzutan podcasta igual ordu eta 40 minutu dekela lokura bat, orduan, Bai, igual galdera batzuk bueno, kentzen jungo nau, zebaitare, vale. azkenan denboraldi, hau bosgarren denboraldian hasieraek, izango ez lehenengo gonbidatua bosgarren denboraldi honetan, eta nik uste jendea daola pixkat igual aspertuta aurreko denboralditako galdera berdinekin, eta gauza berdinekin. Orduan igual berri batzuk egarrizkiat, eta igual beste batzuk kentzen jungo nau. Baina Vale. alare, lehenengo atala beti izango kompozizioa, eta hemen etziok ez ezberdintasun handik. Nik nahi diat, jakin, Vale. lemaken kantu bat konposatzeak orduan prozesua zein dan. Vale. Eta nahi badek zehaztuko ez galdera, Vale. baina bueno,
Bai, azalduko zu pixkat zela, Bota. zara nazu kantua zela sortzen dagoen, ez? Bai, Zerotik, vale. bai, Ba, prozesua bueno, zein den. egisa da, lehenengo diskotik bigarren diskora aldaketa handixa gondala prozesuan, porque egisa da, lehenengo diskoan sormen prozesua izan zela, asko, etxean entzerrauta gendenean COVID garaixan. Vale. Eta orduan azkenean ideia ideia handi batetik, oia, estrukturautako ideia batetik hasten ginen, eta lokalera eramaten ginen, eta gero bakoitzak bere ideia desberdinako bere puntuak ataratzen zotzan bere instrumentuai, eta dana bateratu, eta hola bukatzen ginen kantua, ez? Mhm. Baina gisa, disko honekin, askoz gehiago izan da lokaleko lana. Bai, Igual, riff bat, ideia bat, eramatia, eta bueno, guazen honi bueltak ematera. Eta bueltak eman, gisa, igual, diskontako, kantu sarrenak igual, zango zan, aurreko diskoa grabo ginuneko, así que igual 2021ko izango dela hemengo kanturen bat. Así que Mhm. hori, hiru urtetan bueltak ematen ibiliga kantu batzui. Mhm. Eta hori, azkenean disko honetan esan duzutena, prozesua izan da lokalera eramatie deia eta nazti, dano struktura aldetik, bueno, itxia danon artian struktura bat, eta Mhm. horri gauzak eitzen, kentzen jutien. Ados, ados. Mm. Eta ideia hori izan degenin, normalen ideia batetik aztekela guztia, ze tipotako ideia ez? Harmonia bat, melodia bat, letra Bai, bat? gehienetan letrak azkenengoa. Vale. Letrak bukaeran nintzen ditugu. Mhm. Baina igual izan lehike melodia bat, hautzan tarareo bat, eta askotan esaten dugu Lori Lipsuna dugu. Lori Lipsun da hor, patroia, zehose sortzera zoia zenean Illustrator eta olako programetan beti jartzutu Lori Lipsun. Dala, Bai, egia duko da. beti letra berdin bat, igual, letra bat beti erabiltzen dutela kantuaren dako, sorreran astapen horretarako beti erabiltzen dut letra berdin orduan. Tarareo desberdinekin, bueno, doinu desberdinekin letra hori, eta Mhm. horrekin gitarra segida desberdin bat, eta horrekin hasten da, gehienetan. Mhm. Eta bai, orokor baten gitarra riff bat baino tarareo hortatik gaztea kanta, Bai, batzutan tarareoa da, Hori da. ideia bat, Mm. na, horrekin hasi, eta ze akorde, akorde o harmonia, o akorde Bai, segida, geratu lik ondo men. bai. Eta, bueno, bueltak emate jau, eta, bueno, hau ondo bai, Eta, hau ez, eta eta normalean ideia horiek gehienak zeinek eramatizkik geuk? bai, olako ideia, hasierako ideia hori, gehienetan igual nik eramaten dutela. Mhm. Bueno, esan dutena, azkenengo diskonetan izan da hiruron lana, eta nahiko hirurok ekitatiboa izan da. Danok gure zatixa eman dugu. Ez da izan, aurreko diskoa moduan, igual ja kantua gehiago etxetik eramaten ebala estrukturauta, Mhm. eta ja izan dela, bakoitzak batzia eta bere toki emati, eta listo. Baina, Mhm. kasu honetan, disko berrixan izan da, hori, danon aportazioa. Vale. Bai, eske kuriosu edek, egixedek nik elkarrezketate xenteen ditxeat, eta bueno, normalien jendiek beti erabiltzeik igual riff bat edo akorde segida bat, eta horren gainin eitek melodia bat, ez? Bai, bestatzutan hola be bai, Bai. Izan da, hori Baina- akorde segida bat, eta gero tarareo bat sartu, baina beti, doinu bat eta gitarran riff bat beti batera izkunda, ezagit, bata aurretik eta gero bestia, o alderantziz. Mm, Baina beti izan da batera, beti doinu bat batera, mhm. ezagit. Ados. Eta hori, hau, sin más, baina, ustek igual txikitan oboea jotzeagatik pasaudekela, hau, orain igual Ezagit. mentalidade melodikoa aukekela mentalidade harmonikoa, Izan baina, igual, bai, izan leike, bai. Eh, Baina, bai. Eta honi pixka lotuta, esan dit txikitatik azitzela musika ikasten ta hori. Teoria musikala erabiltzek edo badaukek noziorik Bai, bastante, bai. eta erabiltzek sortzeko. Bai, bastante erabiltzen dut, bastante frikixen naiz horretarako. Adibideren bat, a ver, nire oso frikixen hau eta. Zertzen naiz akorde segidatan, adibidez, batez be aurreko diskoan, sartzen nintzen akorde segida, beguale, Mozartek erabiltzen zituen akorde segidak, eta horrekin basauta, iguale kantu bat sortzia horrekin, eta holako frikak, eta Joder.
ideia batzuk euki izan ditu, baina, bueno, nahiko frikisa da, baina, bueno, hori. Azkenean, septima asko, novena asko, talako, Mhm, oso rekurrentia hola musika popiano rekurrentia ez dan, eh, harmoniak erabil izan ditugu, mhm. eta erabiltzen ditugu. Bai. Nik uste dut baita ere gaur egun igual musika mainstreamenetan blanken dute igual genero urbanoa, Bai. ze genero urbanoaren instrumento asko etzio, baina Mm. joaten maiz gaur egun Sabrina Carpenter da olako jendia Ja. ja nahiko top da ona. Egiaek septimak nahiko Bai, bueltan daudela. bai. Olako osea, olako septimak eta erabiliko dabe, baina asko bez, Osea, ez dakite, ez dut analizi profundo bat, baina... Neuke, ze baino, bai iruditu zitekela, mitiko akorde progresio mitiko Mm. hauetakuek mantentzeiela, baino behintzat kolore pixkat Ja, gehiago ematen kolore, ja. saiatzeiela, ez? Bai, argi gehiago edo, ez? Ba, Bai, izan like. igual triada normal bat inberri hori, sus dos batekin behintzat beste kolore bat Hori ematen da. jo, Mm. beste rolloa, ez? Estek Bai, betiko rueda berdina behin da berriz. hori da. Bai, azkenean hori, guri bai gustatu ja pixkat, Mm. erruera horretatik irtetzia pixkat eta, amplitude pixkat ematia harmoniei. Mhm. Eta Bueno, hori, bajuan jokoan bai asko gustatzen jau, batzutan tonika ematia denbora guztian, eman biharrean, sartzia tercerak asko gustatzen jau sartzea. Orduan, beti horretan ibiltzen ga. mm. Hondekan ez ga sartu bajuan novenak eta septimak sartzen, ze pixkate, zela, hiru izan da, pixkat raro gelditzeko izan. Baina, bueno, gustatzen jau hori, tercerak beti sartzia, eh, ba, triadetan definitzeko maiorra eta minorra batez be. Claro, bai, ados. Em, Vale, ontzitok galdera nahiko beti erabiltzaten galdera baek, Mm. itzaiat ikusi egen elkarrezketa guetako bat ez, berdintziaiak. Kontua Mm. daek, lemak zerdek, demokrazia bat, la diktadura bat. Bueno, arni galdetu mostazu, demokrazia da. Baina, bale, Ah, Antxonio bainatik galdetuta, ez, baina, eixa igual aurretik, esan dut moduan, gixo nik eramaten eban lema, ez? O, bueno, nik eramaten eban, kantuen sormenian, nik eramaten eban geixo, pixu kantu gehiagoko, guztiak, ala, ez? pixu gixo. Baina hontzen, nik uste dut nahiko ekitatiboa dela. Mhm, Eta, bai, ez bakarrik sormen eta musika prozesuan, baina, talde batek eramaten daben guztia, nahiko banatuta daukagu, eta, bueno, mhm. nahiz eta hirua zen, bueno, pixkate banatuta, ondo banatzen dago, eta nik uste dut, ontsi bertan, demokrazia badala, Hemen, lemak. hemen esan diko batate hori diktadurian seinale, eh? Esan dekenin Ja, hiri ja. galdetuzkio demokrazia badala, baina besti galdetuzkio, ez? Eixa, igual, ni nahiko imponentia naizela zentzu horretan, ez, venga, guazen hau itxera, eta venga, itxen dugu, hau itxen, nahiz oso insistentia gauzatutan, ez? Vale. Nik nire idea euskatenean beti, venga, bai, asko insistitzen dut, eta horra itxik izan dut, igual diktadura bat izan leikela, baina ez. Ba, Nik uste dut, Antxonik eta galdetzen bajau, ointxe bertan, esango dela demokrazia dela, espero dut. a ber, nik uste dut baitea, zea dala, ez askotan, adibidez gaina eukabestek, ez okerrez baldi manatxio. Bai. Claro, eukabestek eta gitarra eujotzeek, claro, nik uste normala dela baita ere, pixu, kompozizioan pixu gehiena euk daukeken Bai. momentutik, Azkenean, eure ideia gaurrera eraman nahi alizatie, ez? Euk nahi deken bezala, evidentemente besti entzun da, baino. Hor, eixa, azkenean, bi gauza dela, bai gitarra eta bai ahotsa, orduan, eren instrumentora zeinitzen dio, bueno, eren zatixa, Antxonek bateria eta beinatek bajua, baina, eta hori, nik azkenean dokat gitarra alde batetik eta gero ahotsak, orduan, eixa pixu gehiago eran leikela, baina, bueno. mhm. Ados. Pixkat ja atal hau amaitzeko inmediaten azken galderaek, soinuaren zibaritak zeate? Bueno, zagit, soinu onan bila harribiltzen gazen, edo soinu pekuliar baten bila. Bai, bueno, era askotaren lertu lehikek, ez? Igual, claro, gitarra bakarre onda ez da igual hain komplikatua, baina basuaren ekualizazioa eta gitarren ekualizazioa eta bateriaren eta no seke, eta hemen nahi dia delay bat que suene a tal, eta nahi dia reverb bat que cual, pixkat hola, ez? Ez ga,
ez ga hain perfekzionista. Simplia ga. Eixa da ba, nik kriston pedaleri erabate dutela. Bueno, gero, ez dakite, gero soinu eta desberdin asko ez ditut erabiltzen. Azkenean kontzertuetan eta beti erabiltzen da soinu berdina eta pedal berdinak. Baina, Ja. bueno, gisa da, hiru izan dabe ez dugula saia dela soinu hola soinu desberdina bilatzea eta soinu desberdin horrekin betetzia bete nahi duguna. Orduan, ez dut uste gazenik hola esibaritak soinua bilatzerako orduan. Mhm. Eta disko dana entzuten boz, entzuten bozu azkenengo diskoa, nik ez dut gitarran soinu aldetik bi o hiru soinu desberdin edukiko ditu, ze isana ampli berdina eta pedal berdinakin grabatu ginen. Mhm. Así que, Ados, bueno, ez. ados. Eta hau kuriosidade bezala, berez ez zaugat galdera hau hemen, baina aipatu dira pixkat berritxarraken influentzia nabaria dela, ez? Hori, Bai, esateatenak, ez ziok Euskal Herrian talde bat ez duena influentzia berritxarrakek. ja. Ze afinaziotan jotzezu, eh? Ba, baitu. Lehenengo diskoa grabatu ginen estandarrian, Aha. eta drop den, eta disko hau grabatu dugu drop C sostenido. Osakit, dana tono bat berau, afinazioa mi emolian, dana, Mhm. eta gero dropa erabiltzen dugunean, ba, bueno, drop C sostenido. Ba, orduan urreatzen, ez? Ja, dropare erabiltzezu, Bai, ez bai, dropa ziratik erabiltzen dugu, azkenean, Ja. hori, askoz errezagoa da tercerak eta sartzea, hori, lehen esan duzten moduan tercerak sartzea eta asko gustatzen jau, Bai, eta dropakin askoz errezagoa da claro. tercera horrek sartzea eta. Orduan asko erabiltzen dugu dropa. Eta nobein antzate, bai, ez? Mitiko, Bai, osea, hola, eske ja, bai, eske bai, bai, bertan gehatze zaik, eske... bai, horregatik, asko, oza, bietz batekin ja kinta guzti daukazu, orduan gero, dauzkazu hiru bietz, ba, beste soinu hori bilatzeko. Mhm. Bai, beste kolore dana Hori, sartzeko. kolorea, hori. Mhm. Erki, atal hontan zerbait falta motaek, esan nahi gugen zerbait, Ez, garrantzitsu eritu zaken zerbait. ez, Ez? ez, ez. Orduan Ez, onda. urrengo atala pasatuko juk. Bale, hemen atal hontan pixka ditzen dugu teknikai buruz. Bueno, Gaur justu ez dagoak hemen elektrika, baina, bueno... hor daukat elektrika, baina ez daukat entxufauta eta ez Ba, daukat tranquil. ampli. Akustika egin ingo jau, etziok, arrazoik hemen galdera batzu zaudek akustika egin erantzuteko, baina, Vale, bueno, kasu honetan akustika egin, baina, bueno, lasai, presioi gabe, bale? Orduan, vale. botako jaten lehenengo galdera, ba aldauk teknika rutinarik. Ke ba, ez, Mhm. ez. Ni nahi antiteknika, total. Orduan, gitarra bat eskutan hartzekenean zeitek. Ba, ba, beti, bueno, akorde ezberdinak jo. Beti zaitzen naiz akorde segida hola soinu ezberdinak. Igual, akorde batetik hasi eta horren variazio txikixekin aber ze akorde desberdin lortu nizken. Vale? Eta hortik hasten naiz. Osea, hau, ez dut beti melodia bat joten, o beti berezeko pentatonika bat joten, o eskala bat joten, ez. Mhm. Ni naiz más hori antiteknika, o bueno, más paketillo. Ba, baina, Zentzu batean. esan degena, akorde bat hartuta gauzak aldatzen jun, Mm. adibidea jarri aldi gitarra eskutan hartuta. Ez dakit, bai. Azten naiz, imagina. Azten naiz. Afinazio estandarrian dokat hau, baina Tranquil. igual, nahi de hori azten naiz hor joten, eta ere igual, holako, eta horrekin, azten naiz progresioak itxen igual, honekin, akorde honekin, azten naiz. Eta hola, azten naiz. Ja, igual pixkat investigatzen, ez? Bai, bestiatzen hola, akorde... Ze eskatze iken urrengo akorde Bai, horrek edo. hori da, hola, nora jauzi leiken horrengo akorde hori, edo... Bueno. Da, ez da ariketa txarra, en plan, guapozio hori, ariketa hori. Bai. Vale? Ja pixkat esan dek antiteknika izela, baina eske hau teknikaren atala, esan nahi. Bai, lasai. Hemen zio, hau dek frikazuntzako atala. Orduan, galetuko jat, zein dek gire teknika favoritu gitarran, bauek teknika favorito bat. Ke ba, ez. Eta ez dukat, ez. Ni naiz, bendin asko erabiltzen dut, igual. Vale. Solo, ez ditugu solo asko erabiltzen, ez ditugu solo asko sartzen, hiru esan azkenean ez da, Ja, claro. saia bada betetzia eta gure musika estiloan igual
soluak sartzia, hori, ustu itxen dago asko, eta batez be Claro, direktotan, ustu itxen da, ordan. claro. Ez dugu asko joten solotara, baina, bueno, solotan teknika bat destakau beharko banuke, igual bendina izango zen. Mhm. Ez, bendine oso guapo zio, Bai, bendin bat ondo inde, ja. bai, ondo. Simplia da, baina esatu zuten, nik ez daukate... A ber, ni lehen igual bain itxigala en plan de, zuipikin tapin da, bueno, Ez. ondik gustatzen ziteke, baina, gero konturatzea izden borikin, eske, bendin bat ondo sartute Bai, eta timing azkenean adekuauekin eta, hori da. igual askoz, Jokua ematen du. Azkenean bi nota joten zabizenez, bueno, mm, bendinakin, beko notiakin, bi nota zabizenez joten, barrek, zuk esan duzuna, timing horrek batetik bestera aldatzian, mm, emate dutzun jokua eta nire gustatu jat. Eta bai, hori, askotan erabiltzen dut. bai, nire bai. Ez que, esan nahi atenek askotan igual, da neuk ikasleekin nik akademiaten klasik bat etxeat, eta ikasleek askotan improvisatzen jartzizkiat, eta hartzaile pentatonika, tiki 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 tiki, pentatonika rollo mitiko segida guztia. Eta nik izaten zuat, tio, bale, ondo azkar jodek, baina eske mitiko nota bendin bat, eo bi nota ondo kalkulaute eta melodi, toke musikal batekin askoz aberatzo irudizitek, tiki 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 baino. Nairi, Ja. hori... Bai, nire be bai, baina, bueno, eixa igual, izan leikela, nik dokaten teknika faltia gaixi be bai, Bueno, ez da beste izango. Eta, zeindek inoiz ikasten saiatu izen teknika bat, eta lortu ez tekena. Pikina diez, zui pikina, imposible. Imposible. Ba, Saiatu nintzen nola hasi ereta, baina, ja. misión imposible. Nahiko bietz potoloa euskat, eta ez dakit. Torpia naiz gitarra joteko gisa esaten motzut. Akordeak alditxut ondo sartu eta, baina gero... Ba, iretzat notizitxar bat zaugeat, galdera honen bigarren partidek oin merdikela gitarri hartu eta saiatu zuipikin Bai, jotzen. ez. Eta gaina akustikakin. Ez, hostia. Ez. Barka bengo zau txat, barka bengo jau. Baina alare, oendik jo berraukiko, segurazki, Vale. Pasiok kontzertutan momenturen bat, ja izela kontzertua jotzen, tal, kual, haidek kantu baten, bai, normalean kantu baten momentu bat izango, momentu konkretu bat iristen haidek, non, ahotsatik, gitarrakin jo berdekenatik, ja, ahola tenso, en plan, ahola ja aurretik perrez, en plan de, se bien. Bai, batzutan solotan, hola, batez be, bukaerako, beti joten dugu, kantu bat bukaeran, dela agur, aurreko diskokoa, eta hor da oso liola politxe bat, eta beti esatu, hor dator, jobiot, zaitu eskoten perfecto soloa. Eta igual izan leike hori, o bestela izan leike bai, otzakin oso agudo duzkaten esaldi batzuk edo, eta horre bai izan leizkeola puntuala, baina, bueno, gitarrakin beti agurreko azkenengo solua. Esaten dela, beti guztetak jatela ondo jotia. Favorez. Ez dakit, akotako nizun, ez, porque ya... Ez que, akustikoak gainera... Ja, pentsa hau, hemendik etorri duken guzti egin behar izan ditek, en plan, hau ez da iretzako bakarrik. Ba, Barkatu. Joder. Barkatu. Akustikakin Ez que akustikakin putada. gainera goixan da eta Bai. ez daukat toki asko, baina bueno. Bai, akustika, bai, Bastante ondo. pena mandate, baina bueno. Ez, Bueno. nik soloa behan zeak gustau zitek nola zein dezuan, ez zuan mitiko pentatonika bat gora bera hor basaban. Bai, bueno, bastante gaizkin dut, bai, así que fiskalotzia pasado. Tranquil. A ver, esate atera, eske gabitare akustika bat nik uste down gitarra izailena dekela. Ja, eta bai, isa espainolakin eta soloa joteko
igual erresagoa gorpuz gehiago daukalako, eta bai. Igual, Baina, espainolakin bendinak putada dituk, ja, hori bai, soken arteko distantzia asko zondixo da. baino sokie zapaltzeko da akorde bat atatzeko edo zerbait Ja, atatzeko inberdeken inderra edo akustika batekin inberdioken inderra, eske akustika bai, barbaru ditu. bai. Bueno, pues eso, hau izan da ez bat, adide bat ikusteko ni teknikamente oso txarren Ez Baina, bueno, ondo endek, tío, en plan, gaina pixkat por banda harrapa hau, en plan, bai, ez porque zuan arraba espero, zazuela. ez zuan Eta espero. espaldi ez dutela jo, Claro. Ona espaldi. Azkeneko kontzertutik ez dutela jo solo hau, así que... Vale, Eta, bueno, hori, desafinazio baten dago gitarrea, eta, bueno, ya se me va pixkat. tranquil. Ya está. Oinengo jaten galdera dek, esplikau gehiat, hau beti esplikatzea, basakia txat, ja nazkauta zaudetea, baina, bueno, hau sortu guan hasieran tapinaren testa bezala, bale? Zen ni frikazo Vale. nauk tapinaren frikazo da nauk, orduan, Vale. inean rollo tapinaren testa, baina gero kontura unitxian, badaola jende bat, igual tapina ez duena kontrolatzen, baina de puta madre jotzeuna gitarra. Orduan, geoatanean rifardoaren testa, bale? Vale. Eta gero kontura honindoa badaola baita ere jende bat, igual rifardoak ez dituna jotzen, edo tapina ez dituna jotzen, baino gitarra oso ondo jotzen duna. Orduan, atanean, hirugarren test bat, iguala arpegioaren testa. Orduan, Vale. nahi diat, ire tapinik agresiboena, ire rifardorik onena, edo ire arpegioik politena. Hiruetako bat aukera Buah. eta jo. Jo, guau. Bai. Hostia puta. Es que antxe me pillas en bragas, ya, tío, nabile. Ez dakit. A ver, peje bat, o esto, juegos de riff bat, panturen batena. Nahi dekena. La pentsatzen, a ver, zein aldetzen jo. Bai, Bueno, venga, arpegioa. Diskontako, teknikamente ez da esebe, da, esto bat, disko berriko neuna izenen introa, vale? Vale. Guapo, Bueno, bai. Da muy Dinosaur Junior, ez dakit. Zerdek Rollo. zerdek hori. Ez, talde bat. Vale. Talde bat. Ez, baina, bueno. Zetinu izentzu. Ez, bueno, da nahiko, hola, punk de los 90 edo 80-90. Sin más. Ondo da. Vale. Lasai, momentuz, bueno, laiztar hartu berko gitarra berriz, baina momentuz urrengo bi galderatan mintzatez, vale? Ja, igual hau pixkaten plan de, ni genian hainbeste movida espero, ez? Elkarrizketa puta hontan, ez? Ixo esaten dut bai. Bueno, lasai. Ondo nabil. A ber, baitaren niretzat, gu einalko ginean elkarrizketa hau, como super pin-pan galdera gerantzuna, baina irutzen baita ere berezitasun baldin mauka movida honek, dekela pixkat astero edo elkarrizketa bakoitzean gonbidatuan gitarra jotzeko era ikusi, gonbidatuan tokeak ikusi, hori nik uste aberazgarriak elkarrizketan zatu baita. Orain jaten galdera pixkat xelebra, baina nahi asko gustatzen zaidak. Behatz ekstra bat euki berko bauan, nun da zeatik? Behatz ekstra bat. Bai, gitarra jotzeko, bale? Bai. Hemen jendeak erantzun xelebra asko mantzizkea, baina gitarra jotzeko, bale? Ba, igual, hemen ikuiko nahan beste behatz bat. Batutan horre... Eskerrikoan hemen, Bai, hemen. Eskerrekoan hemen. Vale. Ez dokaten esku oso ondixa. Aha. Batutan eolak, nedo tenian melodia bat itxe, askotan dropien joten nagonean eta, batutan nahi zailegatzen. Izan leike, o hemen, bietze indizian ondoan, o minikian ondoan, beste. Vale. Bat, leku geixautara jatzeko emango zuztan bietza. Ados. Lehenengo, normalin hau asko esan zibek, en plan, mendikin lagun, baina hau gustau zitek. Ez dakit. Haula, esatu dut, dana toki geixaukitzeko esku zabalau bat itxeko. Mastilien geixo guztietxeko, ez? Geixo okupatzeko. Ados. Eta, venga, ja, atalontako azken galdera, bale? Gaina denboraz nahiko ondo getxiko, 34 minutu, nik uste orduete pasatxon maituko jaula, así que, bikain. Vale. Bale, galdera haudek, kontzertu batea zer nahiago duke ematea?
gitarra on bat, gitarra on bat ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin. Gitarra txar bat amplio batekin. Vale, Nik uste dut. ados. Galdera hau matiza baldiago pila bat, de hecho, Bai. india ja 50 aldiz baino gehiago, eta, claro, batzu esatetik zer de gitarra txar bat. Da nik, bueno, vale, claro, ja. Mitiko akademi mierda hauetako bat, adibidez, Bai. ez? Bai. Eta zer da ampli txar bat, mitiko akademi hauetako bat. Bai. Akademia, bai. Ez nik uste dut hori, Osea, azkenean ampli on batek soinu bi ematen dut nire ustez, Bai, nire Osea, ustez bai. Osea, gitarra txar batekin soinu bi atarasin kezu, alderantziz baino. Osea, azkenean ampli txar bat eukitzen bazu, Claro. te va a sonar mal de todas las maneras, aunque tengas munduko gitarra ikonena eta Claro. ampli txar batekin gizki soinu bi nire ustez. Bai, nire ustez bai, A ber, gero hemen, claro, bakoitzak bere batek izatean, bueno, baino, kontzertuan ampli txarra mikrofona atze baldi maibe, igual soinua maizuak ateratzek, eta bueno, bai, baina eski hor jai gaituk, baina nik uste baita ere, naiz da igual, gitarra hon batek komodidadi eman aldiken, ez, jotzeako ordun, baina soinue eskestek inoiz izango amplion batekin lortuko gena, baino, oie. Vale, azkeneko atala falta zigu, dekela pixkat gusto pertsonalak barra influentziak, bale? Mentzazuek galdera pila bat, orduan jogun hau botatzen pixkat hola, baino, bai eskauko jatela gauza bat, zeni urtrago baten bila jogun hauk. Eta nahi diat jendi entretenitzie, gitarra eskutan hartuta, joizak kantu bat, ez joizak zeo, Vale? Ontsen etorrek. Venga. Lasai, hau azken bigarren embajada dekau, bale? Vale, neko payasete, Venga, va. Leivanta isimea, leivanta aspera zugo, beti zugo. Izbata herri txara, izbata txetan zugo. Begizuo, manko putzu batean, oratu ikarria, zure irri farrea, guzti hau dara, katzen ganean, beti egongo zara, nere memoria, nere memoria, nere memoria, Digata isimnea, digata aspera batzu, beti zu. Izbata herri txarra, izbata txeden batzu, beti zu. Oiko putzu batean, doratu jarrian, zure irri farea, guztia hau dana, bukatzen baina, beti egongo zara. Nere memoria, nere memoria, nere memoria, Earki, justu baina kamera aldaudean lan justu resoluzio inde genio akordekin geldiu de puta madre. Perfecto, perfecto. Earki. Bueno, hau abisau goiat ja behandu, lehen ez diatezan presioik ezartzeko. Normalian beti gitarrezketak gero YouTubea igotzizkiat, oin Twitchen gatxaudek zuzenian, bale? Vale. Eta gero beti itizkiat zehara igo. YouTubea igo,
Eta YouTubea Vale. igo aurretik Instagramen eta hola jartzeat promo bezala beti gitarrezketako zati bat normalen izatekena zati hau. Pixkat Vale, bakarrik uste zaituztetenean zera jotzen, vale. eta hori daik abisatzeko segurazki ikusiko gela zatiren bat aste honetan, Venga, orai. perfecto, perfecto. Vale, Eskerrik asko. eta guazen orain guzti pertsonalen kontu honekin, bale? Vale, Zauzkiat galdera pila bat, eta jungo nago botatzen bat bestean atzetik, bale? venga, bai, Adibidez, talde favorito bat. bueno. Claro, Ba, movida gai, baino. aktuala o... Nahi degena erantzun. Hau da, Bueno, pentsa dauzkadala igual, bost, sei, zazpi galdera, ire influentziak bota izateko orduan. vale, Talde venga, favoritoa bota bat, eta gero ukiko berri aukera txarrak, berri berri txarrak. txarrak, venga, Perfecto. ya está. Disko gogokoena. Disko gogokoena. Mm, mm, mm. Calaventon, balanceo. Vale. Eta kantu gogokoena. Fua, hori bai dala marroi bat. Fua. Venga, minau, adibidez. Minau, Berri txarrakena. ados. Bueno, katamalo berri txarrak bai. Bai. Modo gogokoena. Zela modo? Modo... modo edo sonoridade. Hau etziet guztiei galdetzen, baina nola, teoria musikal pixkat bakikin horretik galdetzeiat. Ze modo tonala edo zatozo. Adibidez, nei pertsonalki frigio dominante asko gustatzen zaidak. Bueno. Eo lidioa. Tximaz, Ja. baldi maukak bestela tranqui. Ba, ke ba, ez daukat. Vale. Ez daukat. Eixa, zela, harmonikoa asko gustatzen jatela. Menor harmonika. Bai, menor harmonikoa. Bai. Hori asko gustatzen jat. Mhm. Ba, bueno, hori igual, gehiago musika klasikoan, ez dakite musika, bueno, gitarrakin entzutoten, edo joteoten musikan ez dakit. Ja. Bat argi, baina, bueno, ba, adiez, harmonikoa bai, Mhm. menor harmonikoa. Vale. Zein da zure guilty pleasure-a? En plan, badakizula gauza bat entzute ez da gola igual oso... A ver, ondo gaizki hau oso subjetiboa da, ez? Baino da, rollo... ez dakit, adibidea jartzatik, pues... Jo que sé, Anuel, Ja. edo Bad Bunny. No. Eta, Venga, ba, Bad Bunny. Bad Bunny. Bai. Baina guilty pleasure azkenean da, badakizu, entre comillas, ez dela ona, ez? Baina gustatzen Ja. zaizula batzutan Bai, entzutea. Bad Bunny o Quevedo, adibidez. Quevedo, Batzutan, bat. ez dakit. Nik hemen, eta hau nik bere garaian ez nun pentsatuko esango nuenik nik, baina, ostia, Bad Bunny temazo batzu bauzka, en plan, entzute Bai, dizut harmonika, bai. eta incluso harmonikamente esatezu, ostia, Bai, kriston ekipo haukatzetik Bad Claro, Bunny, claro, azkenean claro. horre, zehozetan notau beha. Claro, Así que ekipoa lantaldian eta produkzio mailan dokan jendia, ba, kriston musikazua dira. claro. Batzuk igual ez, baina bestatzuk seguro baietz. Bai. Ni beti, Notau beha, Nik- zehozetan. beti izateiat musika mundun edo behintzat olako talde bati buruz edo zeini buruz beti esan aldek zerbait ona da zerbait txarra, ez? Dek Ja. basoa betetaziok edo ez. Beti Ja. esan aldek zerbait ona eta zerbait txarra. Ja, bai. Eta, Bai. eta azkenean nik gaur egungo reggaetoi edo musika komertzialean dagoen jendea igual komposizioa ez izango super elaboraua, baina produkzioak. Ja, bai, produkzioak beti. Ez que adibidez, egon nintzen entzuten, entrevista bat Rosaliai, Bai, honek zela youtuberra, entxe jatirten behar. Altozanokin. Hori Altozanokin. Ikusi hori nian da. nik ere. Eta hostia, entzute oso tipia, Motomami de azkenengo disko hau, zazula dela super komerziala, oso, nondik atara dago hau. Bai, Ba, gero, entzute jatzu berai asaltzen eta esatu hostia, ba, zentzua duke igual diskoak, ez? karo. Eta dana da produkzioa, azkenean da kantu simple bat, ba, eta emoten dutzen bueltak, ez? Igual, esan, hemen inbio superprodukzio bat. Porque azkenean, lo que se lleva ontxe bertan da superprodukzioa, kriston instrumento pila, Bai, eta diez Rosaliak esatezelan, ba ez, hemen inbioguna da, pum, instrumentuak kendu, kapa kendu, eta gizea, izatia kantua, ba, oso super minimalista, ez? minimalista. Mm. Eta, adibidez, idea hori asko gustau jaten, eta batzutan eramaten dut lemakiera, eta bete esatot, ba, eske, zaitzik sartu dudan beste kape, bale? Ja, Kapa gugazenaki nahikoa da. bai. Eta, hori, guilty pleasureek aldotzue eman gauza honak eta gauza txarrak, zuk esan da zuena. Ben, esateik txatien mundilok Romeo Santosekin, ojo, eta Ba, Romeo Santos neri, Ez- es que bachata, gustatzen ez ere. tú, la de mítica canción de Propuesta Indecente,
Bai, bai. Tu, nik analizau dira pixkat, Hmm? eta kiston jarto zio kantu hori. Bai, Eta solue, Hmm? sol hori ez tiki dozen. Horre, gitarriak intxetan Bai, solo bai, hori. sol hori ez tiki dozen. Bai, hori Hori, zen da solo. ez tiki dozen jotzen. Ja, bai, bai. Egon hau ni udan ateatzen, eta Eta saiaz. eta zaile, desente zaile, Claro, berez, kontu de bat, berez usteat jotze utela cejilla traste lauan, Vale. eta nik atea diat cejilla Cejilla gabe. barik. Orduan, etxeat nuan, baina igual kiston gaizki gako nauze, Hala, igual zela, kila eta gaztiatela jotzen, baina igual rollo... Eta baina, Nagoa? Ez dut entzuten zebe, eh? Ja, bai. Ez dut lagundu, eh? Barka. Txata gentzute zi, koño. Eno hori itzen nola guantio baino, ero. Ena hori itzen erdiakine. Baina eske, kiston askartzik, eta kiston melodikudek, eta nahiko guapo. Ja, eske, lehen esan duguna, azkenean olako jentiak eta kriston ekipo hauk eta kriston musikoa dukatzetik orduan. Bai. Oin botako galdera, bi galdera inkluso ditukela, en plan, A o B, eta ik esango hiek, baina segun ze aukeratzeken azarra bengo nau, igual ez. Ez nago azarrauko, baina krasixi hortzauek, ez? Vale, lertxundio laboa. Venga, laboa. Vale, oso ondo, aprobindek. Izan zana gaitzik, iguale revoluzionarixo izan zalako. Zaki berak, eixa da, tipua, puruti jota aukatu zebala, hola, azkar esan da, baina, bai, azkenean, berak ezela, azkenean, euskera, da epoka bat, euskeraz musika ezin zanain. Eta hortik, ataraben guztia, ez? Ikustote, Benito que igual bai, zanate, puxkat berandu aukua dela usteot, eta, zakit, igual revoluzionarixoa izan zalako, Mikel Laboa, nire ustez. Nik beti irutzitek dekela askoz experimentalago intzian. Hori. Tipua sartu ala perkal batzuten garai hartan, etzegoela inun sartu gerrik. Benito irutzeak tipo askoz klasikoago bat, ez? Bai. Musika haude, ginen musika entzungarria, da nahi de puta madre sartuko zaiona, eta jazta, eta tekela oso lizitu. Bere meritu daukala, bai, Bai. Zure ideiekin nago, zure hori sartu. Izeban esperimentu danak eta kantuetan sartzen zitzu movida danak eta bagabigai antzuten duzu eta eske hor dago ja erantzuna. Ikusten zu tipuak ematen dala hor dagoela en un esto paranoia baten sartuta eta hor tipo satánico moduan, fiskat. Eta hori, bai. Neri holako rollo experimentala gustatzen jat. Zate, jendeak fiskat zentzu komertzialetik pixka saltu indabena, o bueno, alde itxian nahi izan dabena. Eta beste galdera, tipo ontako galdera bat, ekela A edo B, Metallica edo Megadeth? Metallica esan batzu, porque Megadeth ez dut apena. Ez tegentzun, baina bakik historia Megadeth da Metallican historia bakik, ez dakik. Oso laburtuta, Megadeth sortu zian gitarrista guan Dave Mustaine, guala Metallicako gitarrista. Eta Metallicako lehen diskoko 34 kantu ditu tipo horrenak, baino gira baten zaudeala tipoak alkoholak indadroakin arazoak zeuzkean, eta orduan Metallicako zeukaten itzinek Kirkhametekin, gaur gitarristakin, bere leku hartzeko, eta orduan tipoa esnatu ziaten kiston resakak intzeoala, eta esatziaten taldetik kanpoa, eta eman zioan autobus bilete bat. Eta diruik ez. Eta tipoa huelta hor esentzian Nueva Yorketik San Franciscoa, zaiat, bost eguneko bidaia bat dirui gabe. Eta orduan tipuak rollo bere vendetta pertsonal bezala intzian Megadeth banda.
eta gaur, eta beti pikea, gaur egun ja etziok pikeik ez, Ja, bai. baina 80. Beti egongo, bai. 80. markadan nuan rollo, Metallica baino ubio izan berdeu, Metallica baino azkarro Ja. izan berdeu, Metallica Azkar, baino hori. potentia izan berdeu, eta horregatik, pixka aldera hau hortik ziak, baino normalak. Eta zu nongo, ze gixau. Megadeth edo Metallica. Etzekiat. Niretzat eske nik Megadeth esango nian, baino Osea, pixkat, aitatxo eta matxo aukeratzea. Bai. pixka dai. Bai, ez. Nik Megadeth esango nian, baino iruditzen zitek, teknikoki eta kompositiboki Megadeth, dude gabe. Baino metalarentzat izan dekena, eta niretzat pertsonalki izan dekena Metallica. Eske Metallica Ja. lehen hiru Bai, esan, lau disko barbaro. Bai. Eixa, nik asko ez dut entzun, porque ez dute metala, bueno, ez dut euki izan metal garaiban nere bizitzan. Baina hori, Metallica beti entzun izan dut, izan dela metal munduan, Claro. influentzia handixen euki da taldia, o bueno, o Bai. geixenetarekoa. Bai, dude gabe. Vale, ikusteko falta zaien kontzertu bat. Ikusteko. Bazakit. Ez da nabila. Lesai. Venga, Rosalian kontzertu bat. Holako, ez dakit Rosalian, makro kontzertu guapo bat. Makro bat. Ez dakit. Bai. Vale. Porque justo nere bizitzan eukitxutola hiru talde, izan dira, lehenengoa izan zen Green Day, Vale. gero eukinan Arctic Monkeys, epoka Arctic Monkeys, eta gero Berri Txarrak. Asko, eta Berri Txarrak geixo marka bostana. Baina justo, hiru talde horreke ikusi nitxun BBK-an 2013an Green Day, aurreko urtean BBK-an Arctic Monkeys ikusi nan, eta, bueno, Berri Txarrak bastantetan ikusi ditut. Orduan, zakit, makro ikuskizun bat, Rosalian kontzertun bat, o Bad Bunny kontzertun bat, olakon bat. Vale. Zakit. Vale. Ados. Eta nor berpiztuko uke? Bere kontzertu batera, ipentsatu, pertsona bat berpiztukoek, bere kontzertu bat ikustea jungo aiz, eta gehiago berriro zulora jungoek, tipoa. Argi haukat. Kurt Cobain. Bai. Ados. Bai. Azante, Nirvana epokia bai eukin eban. Nirvana oso guapo ziok, Bai, horrek bastante, hori lehen komentatu duguna. Izan zen, pixkat irtetzia, ez? Zegoan roiotik pixkat irtetzia. Batez bek akorde segidetan, eta nik ustote izan zirela pixkat hori, revoluzionarixoak horretan. Bai. Eta nik ustote Kurt Cobain, ondo gozala kontzertu bat ikustia, baina, bueno, ez dut uste guztora gongo zanik bez, Bera. Bai, bera, porque ya, urti jota zeban azkenengo urtetan ikuste ditxoizu direktuak eta ikuste zu tipua hola, ja, Ja, nazkauta. Nazkauta, munduak nazkauta, bai. Bueno, bi galdera pixkat lotuta zigezteko bain, bale? Ja. Kontzertu horretik alkola bai edo ez, eta bigarren galderaek, kontzertuetan anekdota hola surrealistaik gertatu zaizua? Ez, bueno, alkola ez. Ez. Zat, Zero ala anti-rock. Anti-rock. Nik pixkat bai. Vale. Baina, adibidez, beñatek zero. Beñatek zero alkohol. Zat, uste dago kontzertutan egotia 100% danera. Egon behar Eta, denera. hori, nik egisa, iguale, bi zerbeza erate itxutela. Baina, asko bez. Osa, kriston muskorrakin adiz ez dut josekula. Ja, izke ez Eta anekdotaik, ez. Bixe esan hola, ez dakit. Bueno, kontakotut azkeneko kontzertuan pasako jatena. Anekdota da, frikada bat, bueno. Genden joten kontzertu, eta, bueno, guk iniarrekin joten dugu, ontsi behin iniarrekin hau. Eta, eramaten dut iniarrak estereoan. Bi gitarrakin jote dutenez, bi amplikin jote dutenez, eukitzeko... Bakoitzian bat. Bakoitzian bat. Eta ezakit, eskerreko iniarra neukan, gitarra neukan askoz fuerti hau, eta, ostras, kontzertuan ziar, zelako mina. Zerat, altu dukat, eta bajau itxena, baina gero negan ahotza ondo entzuten orduan zaten, azke igoen bihot. Eta bukana izan zen, ostia, zelako mina, eta bukatu nean kontzertua, eta
tapoi bat moduan geratu jaten, eta banitzen aste betet kriston tapoiakin, eta zena, ostia, prekupauta nahi nintzen, igual medikora jumbia naiz, zena, igual belarrixa galdu, eta bueno, timpanoan zeo zein dut, eta, bueno, recupero dut, así que... Eta Eh, zeatik izenuan badakik, hainbesteko nik uste dut volumen... volumena gaitxik izan zala, volumena gaitxik. Baina Hainbeste volumena, hainbeste denbora. ampliaren behan volumena, Ez dakit, oguale geixo egin ukalako igota mezklan. mezklan hori da, iniarretan gitarra. Mm. Ez dakit. Ba. Bai. Eta bestela hola gauza anekdotikoik hola jatokurritzen ez duki hola lokuraik, ez dakit, ba, jendiego jaula, eszenari xora, todo loko. Bueno, bai, bitu entxak akordaunez. Beti zio zerbait. Bai, ontsa akordaunez. Beti zio zerbait. Ba, genden, lemakekin ez, baina beste talde batekin aseakin, ba, ginen nahiko, hola, joten ginen eska, da, bersiñoak eta joten ginen, eta nahiko berbenilla ginen. Baina, bueno, super ondo pasatzen ginen kontzertutan. Eta, akordatzen ez, kontzertu baten zoala dana petauta bergaran, eta hasi izan igotzen jendia, ondoko herriko batzuk hasi ziren igotzen, ez dakit, txus jo ginen edo, eta hasi ziren igotzen, eta igual igozien 4 pertsona, 5 pertsona, que nos esten mikrofonua, hasi ziren hor kantatzen, eta gelditxu ginen danak, hola, Zesate. eta ba, jendia, publikoko jendia hor txistuka ez, baina jendia hor flipatzen zeban publikoko jendia. Eta ba, hartu ginen zen eta boten ginen zen. Ez dakit kantua bukatu ginen bez. Normala. Porque ez esako, hostia, tio. Baina, hola, hartu mikrofonua, ba, dara fun ginen atzera hor taldekoak, baina ginen 7-8 joten eta izan zango, hostia. Hostia. Jendie, eske jendie, jendie txio kondo bat. Jendia motiva auta hor, Claro. Gaina, txus moduko kantu batek, Baina motiba bai behien, tio, eza eixo ezena taldiei potro bigutzea, tio. Ba, flipas. Baina, bueno, esperientzia guapo esan. Barra batzuk ingin zen gero eta listo. Jaunez ere pasa. Ados. Ja beste, lau galdera galitze ziztek, vale? Eta honekin ja maitzen jungo batzuk. Bueno, 5 galdera. Zemen, hau, nolakoa izango geire infernua? Infernu musikala, imaginatzea, izan nahi gela biskat galderak. Bueno. Zesan azu. Gustatzen jaten kantuen... Eske hori gerozitorrek. Haude, bueno, gauza bat ingo jau. Hau, ahaztu momentuz. Vale. Ikusten nahi nauk neure, hau bere garaian sartu nian, baina, klar, beste galderakin igual konflikto pixkatzekak. Orduan, norekin nahi goge kartela konpartiu. Eta kartela konpartitzi esan nahi duen guzti hori bizi, ez? Ba, behaiekin egon, backstage, trago batzuk, bazkaldu, afaldu, danakua. Ba, Kalaventa adidez. Katalan batzuk. Esan atzaziek. Power duo bat, gitarra eta bateria. Eta erekin, adidez. Ados. Eta, bueno, bakik la resistenziako galdera zein dan? Ontxe berrixa o betikoa? Nik betikoa iteat, baino, ez dia jakin nahi bankuan zema diru haueken. Eta ez dia jakin nahi ire azken hilabete sexuala nolako izan dan. Nahi dia jakin zenbat diru haukaken, baino gitarratan. Haudek. Gitarratan? Nahi dia jakin ze gitarra dauzkaken, eta zenbat ordaindu eken bakoitza. Vale. Eta nun gordeta dauzkeken. Hori ez. Hori ez. Ez, ba, gitarretan ez asko, Geixo amplixetan eta pedaletan, ba, bitu, dokate, ontsen kontzertutan eta direktotan eriltze duten gitarra da, Squire Jazzmaster bat. Vale. Dara, diseño bat, ba, justo, Dinosaur Junior lehen komentatu zuten taldean gitarrista eta bezlari xana. Vale. Imazti zena, eta, ba, balioko zegoen 600 euro txirula, nik ustot, ez geixo. Baina gero gisa dago, katela gitarra bat hemen etxian, da ere dautako gitarra da. Vale. Eta nire aman lehenguzu bateke laga eman zoztan. Aha. Eta Gibson Les Paul Custom bat, largoikoa. Nun biziaiz, nun daugek. No. Buah. Da una puta reliquia. Kriston pixo dauka, Da de los 80, esto 80, uste da, 81, 80. Bai, lo que son. Ze guapo, Bai, eixa esan guapo da. Hostia, oso guapo. oso Loka Kriston... Susteine horrek. Sustaina eta bai. Potentzia bat egoi horrek, Bai. Eixa nik ez jatela fruto danak ataratzen, Bai, ez dut erabiltzen direktotan, no? Claro. Erabiltzen, grabatzeko eta bai erabilizan dut, baina...
direktotarako ez dut erabiltzen, ze hori pixu asko duka eta bildurra mate bazta, bueno, bildurra. Bai, Erabili bai. izan dut, baina lehen gehiago aurreko diskoan eta dropen kantu gehiago joten ginunez, eta distortzio gehiago, bueno, erabiltzen ginunez, bai erabiltzen eban Gibsona, baina ontsen honekin. Eta, bueno, esan dut dutena. Gitarretan gutxi 600 euro, eta Claro, pedaletan askoz gehiago. ja. Pedala eta amplixetan gehiago. Ba, ni normalin gitarrak bakarrik galdetzea, ze Claro, bestela ba, gehiagide, baino. Baina, 600 euro. karo, hori Oso hori gehiago. ere da uindekelako, ze bestela gitarra Bai, horrek bai. gaur egun Una pasta, bai, bai. lau mila, 5.000 erra saldu halko goan nik Bai, uste. bai, bai. Ixe eta gainera oso ondo dago. Bai, en plan, un reliquia bat, ola, brutala. Bai, kriston relikia, bai. Ixe zan suerti daukatela. Joder. Goazen urrengo azken bigarren galderara, eta hau degia pixkat, ja, influentziakin amaitzeko, eta ja, ire gusto guztiak botalizateko. Eman gaiat aukera, esateko bost gitarrista internazionalki iretzat garrantzitsuk izan dienak, bale? Eta Vale. beste bost Euskal Herri mailan garrantzitsuak izan dienak. Vale, igual ezin dut esan, Bueno, tranquil. Baina, bueno, Bostek limitea, ez Venga. bai saiatzen limiteare ez zio problemaik. venga, vale. Tranquil. Esan batzut, internazionalak Kurt Cobain, bat, Mhm, Billy Joe, bai, Bai, Billy Joe Armstrong. bai. Entzun duten ez gaitxik, Gero... Azken, influentzia auto hauelako. Bai, horregaitxik. Ba, Green Dayekin hasi nintzen entzute, eta, gitarrista modan ez da oso ez du, baina, bueno, ez Bueno. da oso abila, bera, baina, bueno, ba, bera, eta gero, ez dakit, dejatu kurritzen, bixo. Berazten diskuak eta... Dalako este Bueno, venga, Dinosaur Juniorreko hori agian. Bai, baina, bueno, egitxatzen gero Dinosaur Junior asko ez dutela entzun, Baina, bueno, Yes Mastis esango dai, eta gero bastante Beatles salian ez, ordan esangote John Lennon eta... John Lennon, esangot. Eta... Bat gelditzen Eta zait zakit. usteat. Ja, bastakit zein gehiago, esan. Beste berdan ez bat aurkitzen. Sentitzen. Tranquil. Eta gero... George Harrison. George Harrison. Okay. Eta gero beste zea bat, Euskal Herri mailan beste bost. Venga, danok ojendasko izango da bena. Bai, Gorka Orbizu, Gorka bai. Eta... Baitu, ez dakit. Asko gustatzen jat, Josu Shimun esango du, bai? Bai. Ze, ez dakit, bastante poka belakera eukinoan, eta ontxene lukiekekin eta sortzen da, ez dakit gitarrista teknikamente ez da igual oso nahi izango. Baina, txarrare soinuak, ez, txarra ez, baina zenat, teknikoki ez da oso virtuoso igual, ez, baina, soinuetan eta, nik ustote, asko gustatu izaga, Josu esangot, eta, bazakit zen gixo. Ez dakit. Ikusten Spotifyko listia. Botala zen. Eta esango eta baten bat, okurritzen jaten. Ixa, ontsi bertan, etxe kalte bastante entzutotela, así que etxe kalteko gitarrak nahiko, ez dakit zelauken izenak, baina eren... Ni lo puto peor nauz, entrevista honizkian ondala nahiko gutxi. Baina eske oso txarra nau... Aupa, kaixo eta ongi... Unai Irizarri eta Iñaki Olondo, ditu. Venga, erabixa gai sartuko ditu. Eta... Venga, gero zango... Thatcherseko Martin, gitarristia. Vale. Bueno, Borlakin bai... Ontxene... Dabiela, bueno, bajoa joten usta dabiela, baina, bueno. Guztate jate sortzitxune arpegixoak eta. Guai dara. Ok. Vale, honekin azken galdera faltaziko bakarrik. Eta haudek leno indiaten galdera horkin lotuta di joanaz. Vale, azkeneko minutuetan ire guztuak entzuten egon batzuk. Eta hori nahi idea jakin zein dituen nire antiguztoa, bale? Nahi idea jakin non da nire amorrua. Eta orduan, galdera, inkluso gehiago zehazte galdera, oaintxe bertan emango eta aukera, mundu mailan, Euskal Herri mailan, nahi deken mailan, artista barra banda bat eta bere diskografi osoa ezabatzeko aukera dauke. Fua! Guatxa. Pertsona ez, bale? Ez diau pertsona hilko, baino
baino artista edo banda baten diskografi osoa ezabatzeko aukera Hostia. dauke. Zein aukera Saia dauke. itxejat, Bai. Hostia puta. Bai, oso saia itxejat. Batu dauzka buruan, baina ez dut esan behar, por si acaso. Bota, Es que, zeatik ez. Noiz, Ez, ez, gustatzen, ger, polemik, ez polemika jarria. gertuko egiak igual. Bai, igual entzulik eltzen alderenako, ez. Baina, bueno, ez dakit, azkenean ni beti, gustau ez gustau, nahiz eta gustau ez gustau, beti bakoitzak bere bere espresatzeko modu euska eta musika Bai. modu bada, orduan nahiz eta ez gustau nik uste dut beti bala viajatzula toki batez. Bai. A ver, Bueno. galdera hau, evidentemente, ezin dek lortu, ez? Pertsona baten edo artista baten diskografi osoa ezabatzea imposiblea, Hau zio pixkat egin da, bal salseo, ez? Baki, Ja, salseo, baina Venga, beste era batea galdetu behar, Venga, vale. Basiok Euskal Herri mailan edo internazionalki talderen bat etzaik, edo artistaren bat etzaikena gustatzen egite duten rolloa. Narez gaitu iguala. Asko gare, antxen Tol Sarmiento eta honek ontxe, bere momentuan gustatzen jaten, nola, bastante eskasienian eta gustatzen jaten, baina ontxe bertan dauken roi hori musikalki, gero, jende asko jarraitzen zela eta, bueno, Bai. bat esatiarren ezakit. Ja, bai. Nik beti, hau, justu zen kontuakin beti izateat, nahi flipatzeik dela nola euskal talde askok, ez diat esango talde denek baino, 2010 hamarkada hortan ska rock esianen influentzi horrekin sortu dituen talde hoiedanak, hartu eskakeitan bat, hartu ETS bat, nola aldatu diren 10 urten buruan, normala dela aldatzea baita, baina nik usten kritikagarria izan daitekeela pixkat aldatzea haizean ondi datorren, ez? Eta esplikatzen hauken rollo. Reggaetoiak daukak izton puntxa, guazen egitea kantua reggaetoia, exageradamente reggaetoia, eta da en plan, bueno. Baina, ez gazkinean, olatuan jarraitzea nahi badabe, Claro. nik uste mobidu bida diela olako estotara. Eta bueno, bakoitzak igual ere jontzen reggaetoia gustatzen jako itxi, bueno, ezakiz eitzen daben ontzen, Zate, exactamente, ezakiz reggaetoi bat indaben Indibe, bai. Bueno, baina igual gustau itxe jakuelako da, eta ez dakit, bueno, batzutan nik uste bai dela olatu horretan jarraitzeko edo bide bat, baina, bueno, ez nago kerre, ez dakit hortara dedikatzen dien, o abeslarixa ez dakit hortara Seguru etzeko. Dedikatzen da, eta igual azkenean, ez dan afizinua bakarrik ez dan gauza baten, lana bihurtzen bada, igual, aldatu diozula zure influentziako pixkate adaptauen bihazta gaur eguneko musikara, ez? Bai. Nik esateat, nik hori ulertzeiat, enagoa izaten ez dara, hori iteatik kiston pertsona txarra ez dek, nik neu jartzen daun ere burun zea hortan, ez? Eta petatzeat, claro, eske, nahiko nikik gustatzetzaidan kantu bat edo musika bat egin rollo hor jarraitzagatik, eta neukeretzako bat argi ezezko bat, esan adiat, nik behin pentsatu izan diat, imaginatzet honi buruz ez asko itxe, baina kontzertuak lortzeko orduan da dauden zailtasuna ikusita, eta kontzertu bat eman, eta kriston lanaen ekipoa eraman, ekipoa jarri montau, desmontau, eta ekipoa bueltau, eta 150 euroko borrau, eta gaina eskerrak eman, behin pentsatu. Zuk ere eskerrak eman, ez? Ez, baina esan edatenak, behin pentsatu izan diatela nik, en plan de, tio, igual, nea diez erromeri taldien nahiko kontronatxiok, iruditzen egitelako talde originalai leku asko kentzeiola. Baina batzutan pentsatu izan diat, ostia, baina eski igual kontzertuko 300 pagoko grau alde baldimatxiat, igual sartuko ninduan nire erromeri talde baten, esan nahiat, ez tekela situazio erreza. Bai. Eixa da, azkenean erromerixetan, zuk esan dazuna pasatzen da. Azkenean, gero, dara inbeste erromeri talde, bete, ezin dozu, nazu ekartzia Tol Sarmiento bat, eta ezin dozu ekarri dokan presio gotxik, eta azkenean beste herri batzutan joten dabe. Eta ezin dozu errepikau, baina adioz erromerixa talde batekin aldozu Tol Sarmientoko kantua jo, Bergaran, Azpeitxin, Zarautzen, edo zentokitxan, batera, egon berdinean. Bai, zuk esan dozuna, azkenean, da pixkat, zure
zure gorputza saltzia, ez? O, bueno, zure, ez du, noraino saldu zein kezun. Mhm. Hor dago debatia pixkat, ez? Bai, bai, Eta azkenean, hortara dedikatzen baza, ba, igual, bai saldu jasa. karo. Osa, nik ez dut jendia lagun batzuk, ba hori, mandamena saltua musikara dedikatzen edan, eta musika ikasi debenak, Mhm. eta, ba, ontxe momentuan xos batzuk irabazteko, romerixa taldetan joten da, era? Bueno, Claro. xos batzuk ez, zinan diru irabazteko, porque, Claro, da claro. bizte, igual, aztian, bost kontzertu joten, ustaietik urrira, eta igual joten dabe, ezakit, 50 kontzertu, ba, eske, aurrekoan esan, junta honitzen lagun Bai, batekin, bai, esan bai. zoztan hori. Ezakit Barbaridade zama bat. kontzertu, 50 kontzertu, Joseen, ustaietik, o ekainetik urrira. Jo zen 50 kontzertuetan, nik zan, hostia, da barbaridade bat. Baina igual, bat, nahiz eta ez gustau, ez izan zure estiloa, igual, pixkat, Bai, horretara adekua bezala, ba, zure, claro. Azkenan, zure bizitzeko baldintza bat, zu bizitzian ezulako eta bizitzeko banu baitxetik atara bezu dirua. bai, azkenean instrumentutik eta hainbeste ordu eta hainbeste sakrifizio eskatu diken gauza hortatik bizitzeko, nik ulertzea Ja. hori, esan nahi dut. Ja, bai. Horregatik izan nahi dut askotan, jende batek esateula, da ni igual oindala urte batzuk horietakoan ninduan, en plan de, eske Romeri talde batek jotzen saldu bat aiz, mercenario bat aiz. Claro, baina eske ze beste aukera daukek, ire instrumentutik Ja. bizitzeko, ez? Eske... Ja, ez basa, ez basa berri txarrak bat. Etxiko, Gainera, rock munduan, bantxe bertan, Euskal Herrixan, ez dut uste, ba, igual gatibu bat biziko die, baina, bueno. Gatibuko Aimar Regita gitarrista, gitarra klaseak mateizki baita. Bai, ja. A ber, igual emateizki gustatzen zaiolako eta Mm. ahalko zian bizi bakarri Gatibuk eskaintzen duenakin, baina nik usteak gaur egun, Ja, ba, baitu, ba, hor dago adibidia. bai, Zat. nik usteak gaur egun Euskal Herri mailan behintzat ez talden bat ola baldin badago esklusibamente musikatik bizi dana, bulego bat, igual... Bulego bai, uste dedikatzen dela, Tomase dedikatzen da, Bai, esto, eta musikara. Eta zetak igual, edo. Zetak igual, Zetak, Zea Maiz igual, baina bai, Ja. baina, Zutagar, Ba, zutagar bai. baina adibidez hor Zutagarren ikustea dekela baita, claro, azkenean denak etxaiat bizi aldin. Aitor Ja. Gorosabelta bastida bai itzusteat bizituela Zutagarrenik, baina bateria eta bajista etzekiat. Ja, igual, eske, bateria eta bajista ze, kontrataua o... Bajista bai, bateriare bai, bateriadek mitiko zean baterista originalan anaiaek. Ah, vale. Familia artean dek, baino ez tek fundadori, orduan... Ja, orduan, jakintzak, kantuen ez du ez ja gerandako. Horiek, claro. Itzaiga seguru, baino... bueno. Bai, ba, seguramente, zuk esan duzuna. Biziko dira batzu, baina beste batzuk ezin eta saia da gisa. Oso. Benezetik txatea batek Joseba Lenuar. Musikaz bizi da, baino estudio bat eramaten baita. Bueno, pues claro. Joseba Belenuar, baina, bueno, Joseba Belenuarrek zenbat taldetan joten da. Claro. Osa, egon zen garai bat ontsenik asko, azken aldixan ez dute ikusi, baina Joseba Belenuar nik ikusinean joten, talde mordokin, de repente hor dago, beste batekin. Eta azkenean hori dedikatzen da, baina dedikatzen da ez bere proiektu propixoa gaitxik. Azkenean dedikatzen da, beste batzukin joten da olako. Baina, hor, eta gero eta estudioana, claro, adibidez, Estudio. okerrez bat dimanatziok, Lierren jotezean etxarri oin belekin daola, Lider Nando abeslari eta behain baterista jarri deke, bele proiektuan, nik usteiat etxarri de biziekela, entre comillas, taldetatik, baino estudio bat zekako baita. Azkenean askotan pixkat lotuta zikela, estudioko lana gehizea. Zuk esan duzuna musika klasiak bai, edo? Ja. Gitarra klasiak. Horiek. Zate igual talde baten jotia eta gero, horiek. Aimar esan dazu ez gatibuko. Bai. Horiek. Azkenean guzti zure taldiana bizitziana, nik saia ikusten dut. Oso. Pena bada, baina... Oso zaila ziok. Bueno, ordu tala ordena hemen utziko jauna baldi maek. Vale? Ja, perfecto. Baina azkeneko gauza bat eskauko jat. Venga. Eta eskauko jatenaek zerbait jotzeko, bale? En plan, hartu gitarra, eta jo akorde batzuk, eta nik hiri gainetik improvisatuko jat. Vale, venga, Nere betiko mierdekin, eta berzen gozateatzen. Nik ez dut entzun behar, ez? Ez, ik eurea jo.
Vale, zeko notan azo gotia doaz, Berdintziak, de hecho, gustatzen da ez ikus hijo, eta ni sartuko nauk. Vale, drop bat jogiote, drop zen. Drop de barkatu. Ah, eta hemen txutziko jau. Eskerrik asko Vale. danoi. Aio!